Kaixo egunon, kontratazio maila elkartu egea, Lezoko Eskola Agenda 21eko programa gidatzeko laguntza teknikoa kontratazioan formulazio, balorazioa irekitzeko, ekonomikoa den sobrea irekitzeko. Eta orain arte mailak erabaki duena da, kontutan hartzea ingurumen teknikariak egindako balorazioa. Dakizuenez 3 bizitatzaile daude, Espora, Izadi 21 eta Arazi, eta hemen dakazue balorazioa. Izadi 21 izango zen puntu gehiena atera dituna, 39, 40 puntu ziren gehiengoa eta 39 atera ditu. Gero Arazi 28,5 eta Esporak 17. Orain saiatuko gea ekonomikoa, kartazal ekonomikoa irekitzen. Identifikatuko gea hamaiko bikide. Orain jarri da bordea. Aitorrena ez. Vale. Orduan, aurreneko kartazala irekiko dugu. Arazi ikaten eskaintza ekonomikoa irekiko dugu. Izena aldatu. Izena baina ezin dut aldatu. Izena ez. Guian. Vale. Nola zen hau? Arazi ez. Jarri gainean. Jarri gainean. Bai. Aldatu behar duzu izena. Baina ez duztu. Eskubiko botoiakin ustane. Eskubiko botoiakin nahi da. Irekitzen eskaintza. Ez dio guztien irekitzen artxiboa. Osea delako. Hori da. Eta kopia
eskritorio. Irak aldatu izan. A ber, posible duan atera kopia eskritorio. Copiar. Bai. Arazi zen, ezta? Vale, a ber, orduan, arazik egindako eskaintza ekonomikoa, orduko kostua, 28,65, materiala, 706, aurrekontua guztira, 9.300 euro. Bezi gabeko kontratua da. Orduan, beza ez da aipatzen. Bai. Bale, erantzunkizunpeko adierazpena. Bai, errepikatuko ditut datu ekonomikoak. A ber, arazik ikate SL enpresak aurkeztutakoa, orduko kostua 28,65 euro eta materiala 706. Aurrekontua guztira 9.300 euro eta ez dago besterik kontratuan. Orain irekiko dugu inguru 21 SL-ren eskaintza. Eskaintza ekonomikoa, a ber, inguru 21, izadi 21. Eskaintza ekonomikoa 10.300 euro. Bezari gabe, ez da ipartzen leno bezala materiala eta hori ez? Baka beste aurrekontu bat. Aurrekontu xetua. Aurrekontu xetua. Desberdin aurkeztu dute. Orduan ezin da konparaketa egin guztira, ez? Guztira 10.300 eta listo. Bale, itxiko dugu. Eta irekiko dugu espora ingurumen zerbitzuaken eskaintza ekonomikoa. Betzi mila, 550 euro. Betzi mila, 550 euro. Bezari gabe. Bueno, honekin ja saioa amaitutzat ematen dugu.